Eunon, astelenon, urtarriak 24, astelehen. Gaurko egunez, 1631ko urtarriaren 24an, gatzaren matxinada hasi zen. 1500 herritarrek armak eskuetan zerga horren kontrako haserrea erakutsi zutenean Gernikako batzarrean. Jauntxo eta nobleziaren aurkako jarrerarekin, Madrilen morroi izatea leporatu zieten batzarkideei eta herrixeak batzarrean parte hartzea eta batzarretan euskaraz aritzeko eskubidea eskatu zuten. Espainiako erregeak Bizkaiko jaurerriko gatza baitzeko eta salerosketa monopolio bihurtzeko agindu zuen, prezioa garestituz. Herritar askok erabakia foruen aurkakotzat jo eta armak hartu zituzten. Matxinada 1634an bukatu zen. Buruzagi nagusiak atxilotu eta exekutatu zituztenean. 3 urte orduan iraun zuen matxinada. Bira ze kontuak.